Epa, lagunak hemengo de vuelta, Minecraft Euskaldun mode, hardcore erronka honekin. Eta gaurkoko saioan ezakitu zen doze egingo dugun. Hartu dut pikotxa, hartu dut ura, eta pentsatzen ere naiz, behar bada, hasiko garela pizko bat labaren bila obsidiana izateko. Bueno, montuz janari ondogoa, zautziko dugu horaz dezala. Eta pentsatu dut, hori, joatea obsidianaren bila, ea laba aurkitzen dugun gure meategi magikoan. Men perfecto dagoen meategi honetan. Perfecto komien artean. Eta ez dakit hemendik joan edo nola egin. Ez dakit hemendik topatu bagenuen laba edo ez, edo zer de montre gertatu zan. Koatzen dute zorrina eta guzti topatu genuela, alde honetatik. Bitxo pizkat gehiago argituko dut guzti hau bestela. Laba, egingo ditut baita be, antortzatxo batzuk. Bestela, hotxe, ongi. Hendik ez dago zer, ez dago biderik, ongi. Biderik ez, baina guk ikatza badeko gutxi, baina badeko. Behar bade ikatza hartzea, ondo etorriko litzai guke, ikusiko dut, hartzen dugun edo ez. Hemendik etorri gara uste dut, gora dualako. Hemendik, hemen ikatza dau. Hartuko du ikatza hau momentuz. Ondo etorriko segula eta. Vale. Eta ja lortzen dugun beste diamantetxo bat egiteko enkantamenduen maila. Zeren eta ja nivelak ditugu eta bada garaia azteko ja enkantamenduekin eta bar. Ez dugu izan Zazuraldi jaunak izan duen sortea, zera, izango dut spawn batekin, pena da, spawn bat, gainera arkeroen spawn bat, oza, gezi infinitoak, ezuri infinitoak, hor landak azteko, era infinitoan, eta gainera esperientzia infinitoa, bera orain behin behar duen gauzakarra da hor geratu, hor paratu, eta esperientzia lortuko du, orduan, inoiz baino beto. Opa, eta ondo egongo litzateke, horrelako zer topatzea, guretzako be. Mendik gatoz uste dut ezta, edo ez. Abitu laba. Baina hau kubo bakarra da. Kubo batekin ez dugun soberan. Naiz eta hemen beste kubo bat dugun. Hemen burdina, bale. Hau hartuko dutzen, egingo dugu gauzatxo bat, ur horrekin. Egingo dugu hemen tokitxo bat. Hartuko dugu hau, adibidez, eta hemen ura utziko, eupa. Pentsatzen ere naiz egitea baita be, Minecraft azpeldi gaina ez dudara egiten mozekin. Orduan joan esaten ze moz ikusten nahi dituzuen edo zeintzuk nahi dituzuen egotea. Eta ni joango naiz bilakatzen, pentsatuta lan nola Industrialcraft, Buildcraft, eta bueno, gero ez dakit, Industrialcraft, Buildcraft, Computercraft, zera. Apieden joystick uste dut itzaiten dela, restonarekin eta bar pilo dagoz egin aldinena. Ostia. Ah! Ai! Ah! Ze fresko dagoen ura. Hemendik be ez dirudia zer dagoen, baina hemen burdin nahikotxo dekogu eta hartuko dugu. Burdina beti datorkigu ondo.
Burdina beti. Ja, burdin kantitate desentea. Baita behiratu dezaket egiteko ea egin aldugun burdinezko fabrike bat, baina horren arazoa da uste dut herritarrak behar dilera golenen bidez egiten direlako. Ordun ze garren kapa da hau? 34. Ordun ez dakit oso ondo nola egin herritarrak behar ditulako topatu momentuz. Ez bana biltzartu. Horreko kubo hori. Behar badatzeko egingo dugu, baina pizkat gorago. Beitu, burdin gehiago. Burdin jaztu dut. Arma entzuten da. Eta baita ere, kristoneko laba sorta. Egingo duguna izango da labokenduko dugu. Vale, egingo dugu debidez hemen zulotzo bat. Laba bota. Eta orain, saiatuko gara laba ugartzen. Holantxe. Vale, listo. Ondartu dugu. Eta berdin gauza berbere egingo dugu. Hartuko dugu laba, beste zulo batetan duziko dugu, eta listo. Dibes hementxe. Hau botako dugu. Listo. Holan arrizko gutxago ditugu hemendik. Teren joango gara ur horren bila. Segundutzu batetan. Eta ura eramango dugu gurekin. Hobeto. Nahiago dut ura eramatean nirekin laba baino. Egia esan da. Eta hemendik entzuten ziren armak eta lakoak. Vale, bona du naiz. Entzuten dira hemendik. Eso sortu patzen dugun interesgarri. Hendik entzuten dira. Igual hemen kriston minesafe bat aurkitzen dugu eta diamante asko. Jan ningo dugu, libai. Pak. Hendik entzuten da, ez pentsa. Hendik entzuten dira. Horrura dau. Hendik ura dago be, ez. Horrek esan nahi du nolabaiteko korronte ematen dauela. A ber. Beken dugu, holantxe. Pizka bat. Hortik ura dau, ikusi dut. Osea, urtantak ikusi ditugu guztiok. Beitu. Hor burdine dau. Menura, hemen bidetxo bat. Oda topatu dugun ura, ur korrontea. Domaitera eramango gaituen edo ez, hori ja, ez dakit. Baina hemen armak eta lakoak entzuten dira. Ez dakit entzuten dituzuen, baina neu gutxenez bai entzuten ditu dala. Hemendik kurbil entzuten dira gainera, osea ez pentsa oso urrun daudela. Bueno, ez naiz gehiago leatuko momentu saldonetatik. Trako gara hemendik eta joango gara ez dakit orain nondik etorri nahi zen. Ustut lehenengo gana asmontu dala, ale. Ze sorte. Vale, ba hemendik joatea be labaren bila pizko bat zaila.
Taraton, ui, hau ez dut amaitu. Hau ez dut egin. Kontxo. Vale, saio pixka bat pixatu izango da, baina, bueno. Grupo. Vale. Ziko gara aurrera joanez, ea lava topatzen dugun, obsidiana egiteko, eta obsidianarekin infernura goaz. Polita izango litzateke 10. saioan infernura joatea. Jala pixka bat borobiltzeko. Hostia, zenbat burdin hemen ere. Burdine. Pizkat aspergarri zen daiteke saio hau, baina bueno, dagona da, obsidiana. Nik uste du ja pizkat nederrera joateko erdi prest daudela, oraindeko gula janari inolaiteko janari zarrera eta bar. Nik uste ja prest daudela. Pizkat hemen ja pizkat hemen ja nahiko prest gaudela. Prest, bueno, basea pizkat ja nahiko ondo egina dugularik. Jup. Hauze hor, eta aurrera. Aurrera. Buluka juntan litekeena. Ordun zoriontzu izango gara. Garaiaren poza eukiko dugu. Edo hilda. Bastuta ez dago, augustu ematen asko duenik, Putada. Haze putada bai, ikatza bai, baina ikatza ez dut behar. Osea, todo caso, diamante pare bat, material berbera zaudetela eginda, karbono. Diamante ustu zela karbono 12 dorrerako zeo zer. Ez dut gogoratzen. Aspaldi, bueno, nik egin zut inoiz. Bueno, bai, noiz baiten behar bat dudala kimika, baina gutxi, oso gutxi. Kimika oso gutxi. Gustuko dut kimika, baita ere. Baina ez dut inoiz lan zailatu nintzen, baina azkenean beste bide batetik joan nintzen. Kimika polita da. Benetan, kasu egin. Kimika, biokimika, bioingenieria eta mogida guzti hori oso polita da. Gustuko daukat, arraro, baina ustea urrea. Aberatzak biakatu gara batean. Bueno, gutxienez urrezko zagarlak egiteko eta bar, ondo tortzeko zego guzti hau. Egia esan da, pikotxak egiteko eta armadurak egiteko ez du merezi. Beraz, bueno, zeo zer topatzen gaude gutxienez. Hortz. Ea lava topatzen dugun. Aurrera. Venga. Mendik ez du ematen ezer dagoenik, Nik ez du ematen ezer dagoenik. Eta ja nahiko txo dara mauzuma dara mago aurrera egiten. Eskezakit. Aratu dugu biomoaz edo. Popa, txung, ta. Biome Desert Hills. Desertuko. Osa, ondoko, etxe ondoan dagoen desertuan gaude horreintze bertan. Espana giltza hartu. Desertuko mendiak. Ez dugu eserto batuko. Definitiboki. Restona. Lava. Bai, hautzi gorri magikoa. Hala, topatu dugu. Azkenean egia zan. Egia zan. Ze ondo. Hautz magiko gorria. Hemendik laba entzuten da,
Zuten zuten nahi laba. Beitu, hemendik entzun dut orain. Bueno, hotz magiko gorri hau ere eramango dut. Bitartean. A ver. Mendik la, eske lau entzuten nabil hemen. Ostia! Ostia! Beitu eta beitu zer topatu dugun laba bilatzen. Bueno. Bueno. Eta hemendik laba entzuten da, Eta kete zartukin nun, baina... Koba bat. Ikusten? Laba entzuten zan. Ez ni nahi nuen bezala, baina, bueno. Temen da, atera garen tokitik. Bale, ba, orduan, hau, nahiko seguro da hau. Hartuko dugu, epo. Hartuko dugu burdin hau. Burdina. Momentuz ez dugu asko behar, baina, bueno, ja hor dagoela. Hartuko dugu, total, hor dagoenez. Vale, listo, hemen argitxo bat jarriko dugu. Lápiz, ostia. Buja! Bujes, bug bai. Bujes, bug bai. Bujes, bug bai. Bujes, bug bai. Vale, venga, aurrera noa, lasai. Lapis lazuria le emango dugu enkantamendoen mailetarako eta bar. Eta ezak izan bat denbora darramanan hemen bertan. Vale. Gure diamanteak hartuko ditugu. Bat, bi, hiru, lau, ostia, bost, sei, zazpi, zortzi, eta bederatzi diamantetxo. La madre de Dio. Ostia! Hau ja Minecraftiak zertzar prestatzen ari dit. Ostia, eratzi, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Hau ez zait inoiz gertatu. 17 diamante bata bestearen ondoan, txabal. Vale. Orain bertan berde zait laba eta joango nahiz hau etxera ustera. 17 diamante direla. Zer uste duzue? Nik uste dut zentsuzko gauza dala. 17 diamante bata bestearen ondoan, txabal. Osa, flipatzen nago, Orain bertan flipatzen nago. Hau zait, inoiz gertatu. Inoiz. Ayuda la hostia. 17 diamante. Minecraftiak zeo zertxar prestatzen ari dit orain bertan. Zeo zer oso txar. Dana. Zeo zer txarregi. Benetan. Sinestu, ez da normala. Ez da normala. 17 diamante topatzea bat abesten onduan. Osa, benetan. Ez da normala. Ez da batere normala. Eta resto naz nukan. Primeran. Eta hurrea bez. 17 diamante. Ai, Dios.
Daukat orain txertan hor grupetzen olako... bat. 17 diamante, txabal. Benik eta espata egingo du. Gorputzekoa. Eta frakak. Elucidator badekogu, baina momentu zau esplotatuko dugu. Eta esan, erabiliko dugu momentu zau. Eta gero jaurrerago sartuko gara diamantezko ekipamendu osoarekin. Ez aiz sartzen. Kaka gehiegi daukat hemena. Ez behar naiz ja hor gauzak egiten. Volantxe. Eta volantxe. Hor. Hemen. Eta behiratu zenbat goazen. Egia esan da ez dakidalako. Zenbat goazen. 17 diamante izan ostean. Burua joan zait. Eta bat minutu, bale. Hemendik utziko dugu horko saioa, 17 diamante topatu ostean ez dakit zergatik zentzu gabeko gauza bat. Ailtzen naizela. Espero zuen guztuko izatea, eta saiatuko naiz kameraz kanpo laba bilatzen, eta prestatuko dute Netherreko portala, eta hurrengo saiorako Netherrera joango gara, lagunok. Gustuko izan baduzue, badakizu zen behar duzuen, eta hurrengo arte lagunok, agur!